Kaixo, Laia. Kaixo, Pello, zer moduz? Ongi, eta zu? Oso ondo. Bai. Txoi, berriro, hola Vale. Hola, bai. Hori trampa da, Bueno, zer moduz? Oso ondo. Ongi dena? Oso ondo, Bai, bai. bitxiak sortzen eta egiten aritzen zara, ezta? Hori da, bai. Duela 6 urte egin nuen eskola Donostian, eta praktiketan ja Parisera bidali ninduen hemen ikasitako irakasle batek, eta asko gustatu zitzaidan, hiri bezala, eta baita sormena mailan eta arte mailan oso hiri potentea da, eta bai, aprobetxatzen. Zu uste duzu barrura sartzen bagara, gai izango naizela jakiten zein diren zureak da zeinez? Ez dakit, lehenago ikusi badituzu, bai, bestela, ez dakit. Saia gaitezen. Ba. Bueno, hau da denda beraz. Hauxe da denda, bai. Bueno, biztan da, behintzat, nire ikuspegitik hemen artista ezberdina gaudela. Hemen argi eta garbi bat dago, hor besteren bat. Bai. Hori bai, hori esmatu dut. Bai, ondo zaz. Atzeko horiek koloretxoa dira eta zu oso neska bizia zara, ez dakit zentzurik izango duen, baina aposto egiteko eta venga, koloretxo hori. Ez? Ez? Ez, hauexek dira. Hau dira zuek? Ederrak, benetan? Mi esker. Nondik ateratzen zuzuk inspirazioa? Nire inspirazio iturriak beti dira arte modernoa eta arkitektura modernoa. Eta saiatzen naiz kolekzio bakoitzarekin omenaldiren bat egiten. Eta aita arkitektua eta margolaria ere da, eta bien artean sortu dugu kolekzio berria. Eta zerratik hainbeste hor du horrelako lanak egiten, nondi datorkizu grinori edo behar hori? Ikusi dezun bezala, pertsona energiko, bizia naiz. Argi eta garbi, bai. Lasaitasuna ematen dit horrelako bitxia egitea. Eta hemen tailerren hemen egiten dituzu, zendan? Ez, nero txean egiten ditut. Good Dog auzoan. Good Dog, hau nolakoa da zure auzoa? Auzo berezia da, Afrikar asko dago, giro asko dago. Parisen, beste nundaitera bidaiatzea bezala da. Parisen egongoz bazina bezala. Nahi nuke nik mundu Afrikar horretan murgildu pixka bat? Bai, noski? Bai, goazen. Goazen. La puissance, que la puissance. J'ai pas connu la défaite depuis mon existence. Gros, je m'en sors bien, suis jamais reculé. Parle en français, parle au cas, je prends tes distances. Aizu, nolatan amaitu duzuzuk Parisgo auzorik Afrikarrenean? Duela 4 urte jatorri nintzen praktiketan onera, eta aukeratu nuen hasiera batean praktiketako tokitik gertu zegoelako. Eta donostiar bat ez dago metrora ohitua, orduan nik oinez jo nahi nuen. Eta aurkitu nuen hemen nahiko merke zegoela pisua, eta hemen gelditu nintzen. Eta ordutik, 3 aldiz aldatu naiz etxez, baina beti auzo berdinean. Giro afrikarra da, baina gure giroarekiko oso antzekoa, ez? Beti jendea kalean, jendea hitz egiten, oihuka, eta orduan, bai, hango giroa ekartzen dit burura. Aizu, nolakoak dira La Good Dog auzo ezagun hontako bizilagunak? Beti irrifartsu dira, pozik daude, oso auzo erakargarria da. Nik beti azaltzen dut hau dela Donostiko pintxopote bat egunero. Orduan beti daude kalean, tragoekin, pozik, hitz egiten. Ez da gauza makala, egunero Donostiko pintxopota izatea, Hori da, horregatik ez duzu jun nahi. Eta Parisen baino, normalean, Parisen dagoen, baino jende gehiago dago hemen, kale hauetan. Egia da, Paris turistikoan badagoela jendea, baina ez dira bertakoak. Eta hauek azkenean bertakoak dira. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, la puissance. Gros, c'est la puissance, c'est la puissance, la puissance. Hauxe, fig barbia, probatu nahi? Bai, noski, zergatik ez. Probatzea hona da, beti. Hori da, hauxe... Vale. Matxa hartu ezagagu, maite dut matxanik. Bai, matxak hartu. Zeu, bera, haraxe. Hori da, bale. Dakit oso... Dana prest. Oso ohikoa edo erraza den horrelako fruituak aurkitzea, igual beste auzoetan, beste horrela kalean, merkatu batean... Kalean, merkatu batean, gutxiago. Merkatu egunetan, bai, bakarrik merkatu hau egunero dagoela irekia. Orduan, egian hemen erresagoa da horrelako produktuak aurkitzea. Gainera, jendea beti dago hemen erosten edozein ordutan. Ramadanean, txoko asko irikitzen dituzte, janari dendak ez direnak, amonek eta emakumeek egindako gozoekin, bazkariekin. Orduan asko aberazten du auzoak, justo Ramadan garaiak. Zure dietari gauzak gehitu dizkiozu, aberastu duzu zure dieta, baina beste batzuk kendu ere edo ez? Falta zaizkit, bai, odolkia... Vale. Falta mota zaintzuzu hori. Bai. Oiek alditu da bakoitzean ekarri egiten ditut bueltan.
Pello. Poliki. Hortxe. Hortxe. Eta, Bueno, ze, kafea baino lehen, igual fruta pixka bat. bai. Bueno, probatu berko dugu hau, ez? Noski baiet. Ez dakit nola txikitzen den. Nik ez da ere ez nago ziur, baina... Kaktusa omen da. Hori da, bai, Mexikoko kaktusa omen da. Probatu beharko dugu. Zu lehenengo. Ni lehenengo? Bai, zu lehenengo. Ez prozesu zuten. Ez zu zera gonbidatua. Etxean, bai. Hori da. Venga, ba, batera probatu. Venga, ba. Ireki behar Hola, gara. bai. Gauza berria probatu behar dira eta mundura ireki, ezta? Hori da. Txintxin honekin? Hori da, txin. Venga. Kontuz? Gogorrak dira, jugoso bada, ez da? Bai, baina zaila da jatea. Bai? Honi Ezin, tita jamet. Eta instrumentoren bate jotzen duzu? Ez, Musikaria zara? ez, panderoa eta gitarra espaldi jo nitu, baina orain dantza egiten dut. Dantza. Nik, tromboia da nire instrumentua, eta gero beste batzukin aritzen naiz, jolasean modu batera edo bestera. Bidaiatzeko adibidez ekartzen dute, behatzekin jotzen den instrumentu elektroniko horietako moderno bat, hemen daukadala. Zuk zeu jo dezakezu ikusiko oso erraza da. Bai? Astero, bai. Saiatuko gara, bai. Ongi dago Laia Barela bezalako jendea ezagutzea, zeure aurreiritzi guztiak hankaz gora jartzeko. Auzo Afrikarrean bizi den bitxigilea, Alajaina.